Kaixo zer moduz gera lagun arpidedun. Kaixo zer moduz gera lagun arpidedun. Enteratu altzinen orain 3 egun, zer izan gendun. Esplikatuko dizut bizi ez bazendun. Naizta bagenekien zertzen hau jakitez. Naizta bagenekien zertzen hau jakitez. Gozatutxoa hartu genuen eklipsez, ta eguzkipez. Baina farmazietan betaurrekorik ez. Lurrak bizi dituen beste izpiritu. Lurrak bizi dituen beste izpiritu. Ezin hitz egin, ezin konturik aditu, ahoak siku. Argia joan eta mundua gelditu. Itxu gelditzearen beldurrera joanik. Itxu gelditzearen beldurrera joanik. Instagramen zabaldu zen hainbeste panik, ta ez dakit panik. Ba aldago honekin itxutu ez danik. Hater lehor bat baino enaiz behar bada. Hater lehor bat baino enaiz behar bada. Bai baina zeo zertan nire ustetara gaizkiari gara. Mendeko ebentoa hau izan baldin bada. 100 urtetan ez omentzen azaldu. 100 urtetan ez omentzen azaldu. Ta bat bukatzerako ez gabiltz normalgu beste bat saldu. Honek mitoaroaren usaina ez aldu. Anere izan baitzen nahikoa eklipse. Anere izan baitzen nahikoa eklipse. Erdian jartzen direnei alaxe deritze eta horixe. Zentroarekin itxutzen baldin bagabiltzen. Nik nire barrule hortarkatz bustia. Nik nire barrule hortarkatz bustia. Kantatu ditut neuzkan zenbait angustia. Ze eguzkia. Ez da inporta behar liguken guztia.